Eta gero, ikutu esan desuna. Gaurko errezeta, zehoze berezia dala, ez da zehoze berezia gatikan indezula gaurko errezeta. Bueno, ni urte hau ondo nintzen Miramonen, eta Miramonen astero aldatu berri izaten genuen menua. Gaikeo gaixoturik jarri nintzen, eta itxi eta handikan 5 urtera, biriketako ura kendu behar zidatela, eta jo nintzen ospitalera. Nere txanda tokatu zenin, etorri zen enfermera bat, eta begiratu zuen nortzen kendu bertakoa. Galdetu ziren, zu zertzara, zean Miramonen ondo zinen sukaldaria, eta bai. Eta orduan ilusio handia egin zin, buruz errezitatu zin, platera honen, benetan, bai, eta sekulako ilusioin. Osa, 5 urte eta geho platera goguan zekan, Platera goguan zaukan, eta bueno, nola alako ilusio intzin, platera honek zerbitu dedila, lehen lerroan egondu diren COVID-en kontrako jende guztiantzat, eta nola ez, gure ofizio hontan, hain kezkati eta hain gogor pasatu duten ostalari guztientzat. Onaiz, Jose Mari, ona.